Leida, ez duzu ni errudun sentitzen urtuko. Sentiarazten dizuana gutxieneko. Zuk zer egingo zenuke? Guretara saltengo zenuke? Berri bat irakurri nuen, bi txirrindulare igande batean zebiltzala ibaiaren inguruan bizikletarekin eta norbaitek laguntza eskatu ziela ibaitik itotzear zegoelako. Eta txirrindularietako bat bota zen eta bestea ez. Eta oso interesgarria irutu zitzaidan, gehien bat nire buruari galdetu niolako nik zer egingo nukeen, ez? Eta hortik eraiki genuen pelikulak ikusleari egin nahi dion galdera bat, ez? Zuk zer egingo zenuke, edo zuk zer egiten duzu, ez? Zein da zure posizioa, ez? Mundu hontan zer zara ikusle huts bat, edo zerbait egiten duzu gauzak aldatzeko. Ez da galdera erresa, nik neuk nire buruari egiten diot eta askotan ezakit zer erantzun, ez? Ibaiaren kasuan ezakit botako nitzateken edo nitzateken botako. Pelikulan ez da kontatzen, eta nik uste hori dana ez deula nahi izan kontatu, ez gertatzen zaion Samburi, ez? Baina bai dakala, hori motxila handi bat, ez? Azkenen, Jone, hori bada euskalduna, txuria, ez? Privilegio batzu badazka, baina gero Sambu, ez dakegu berez nundikan etorri dan, eta ze motxila, ze karga ditun, ez? Eta orduan, blokeo hori, pixkat hortikan etortzen da. Eta hortik aurrea, pixkat Jon eta Sambun arteko, Laida eta Sambun arteko berakada edo azten da. Blokeo horri bizitza ematea ez dakitzen nik esaten nun baina eske hau nola edo buruan zer auki berdete hau gertatzeko nik ere ez dakitzen egingo nunken ni Samudia bezala, baina bai dakit momentua bizi berdezula ez dakit, zure impultsuak eramaten zaitu o saltu itea o ez? Eta orduan, nire kasuan blokeo hori izan zen pixkat irudikatzea oso zaila izan zen, egia esan ez dakit. Nik ere igual impultsoki saltatuko nun, edo zerbait ingo nun, baina ez dakit, azkenean, kontatzen ez den gauza bat gertatzen zaio Samburi, eta lanketa handia onda hor. Realitatearekin gertutasun hain handia duen zerbait egiteak nolabaiteko ardura sortzen du, ez? Azkenean hitz egiten ari garelako, ondoan dauzkazun pertsonen inguruan. Arrazoi duzu askotan egiten dela, 50 bigarren gerrate mundialaren inguruko pelikulak, edo ja aspaldi gertatutako gauzen inguruan. Ez da gure kasua, zatik aurrekoan ere telesail bat egin nuen Altsasu auziaren inguruan, eta orain gaur egun oraindik gai hau presente dago, duela gutxi Irunen egon nintzen, eta ikusi nuen polizia bertan zegoela kontrolak egiten, Irungo plazan jende asko zegoela informazio eske, eta bai, egia esan niretzako behar bat da, ez da zerbait kontrolatu dezakedana, eta badirudi gaur egun gertatzen diren historiak interesantzen zaizkidala. Beti esaten dut, pelikula honetan asko gertatu dela fikzioa eta errealitatea une oro, ari zirela elkartzen eta nahasten. Orduan, momentu baten ezakit fusionature itezea ez. Alde batetik oso erresa intzait Laidaren frustrazioarekin empatizatzea, bere nahi horrekin, bere bilaketa hortan sartzen da ez. Ibaian, igerian saiatzen ari diren bi pertsona horien identitatea aurkitzen saiatzen hasten da, eta hori ibaian bertan edo mugan lanean ari ginela guk ere aurkitzen genituen gazteak, guruzatzen saiatzen ez ibaitik, baizik eta oinez. Baina noski, asko empatizatu ahal izan dut ez, bestalde personaiak baditu gauza batzuk agian hainbeste empatizatzen ez detenak ez, eta gogorrak eta zaiak egin zaizkidanak. Errealitate kolpe handi bat izan da, ez? Segu grabatzen eginan bitartean, nik enun ezagutzen, muga hau, ez? Nik adibidez, gurasoekin da pasatze ginean, eta nik enekin muga bat zanik, ez? Ez dakit. Eta hori nire begilekin ikustia, eta batez ere, grabatzen eginan gazte beltzazko, zeharkatu nahian, eta hori ikustia eta gero nola ekartzen zioten bueltan berriro, asko txokatu zin, ez? Esaten baina gainez zubia ez dakiz metro
izango dan, ez zubia, baina eske ez da ezer, ez? Eta esaten nun, olako barrera bat existitzia jende batzuntzat, niretzat nahiko imposible bezala zen, ez? Ola sinistia, eta ikusi nunean, izan zen kolpe handi bat, zinik esaten nun, nireita hemen hegoaldean gehatu berren pentsatuko bazun Parisea edo Frantzera jotia, horrelako zerbait biziko zuen, ez? Ze azkenean, behin Espainiar estatura iristia, bidea horrez da bukatzen batzuntzat igual bai, beste batzuntzat ez Frantziraino iritsi nahi dute, eta bidea oso luzia da, ez? 2, 3, 4 urte, ez? Iritsi arten iritsi nezun tokira, ez? Eta orduan, hori ikustiak asko txokatu zen egia esan. Benetan iruditzen zait baliozkoa, orain gertatzen ari den zerbait orain kontatzea. Berandu izan ez dadin, eta gainera orain mundua korronte oso faxistak eta oso ultraeskuinekoak hartzen ari dela, inoiz baino garrantzitsuagoa iruditzen zait empatizatzeko eta honekin konturatzeko. Ni Jone bezala, hori errealitatea ikusi deten momentutik aurrera ezin dut ez ikusi. Hau gertatu zait, eta pelikula honekin espero detena da inguruko jendeari hau gertatzea, esku hartu behar dugu. Eta diot ingurukoa, orokorrean denok noski, ezta, eta oso aberasgarri izan da, Suezian hontaz hitz egitea, Malagan ere egon gera, Bartzelonan, baina hemen gertatzen ari da. Eta orain bertan zerbait egin baldin badezakegu, gu gera. Korrikan egintzen ekintza batean, hainbat pertsonak gurutzatu zuten, eta orain bertan 9 pertsona epaituak izango dira pertsonen trafiko ilegala egotzita. Hau orain gertatzen ari da, eta orain esku hartzen badegu, hori gero berandu izango da. Komunikabideek ez dutela, atentzioa jarri diote, eta egon dira notiziak honen inguruan, baina ezakigu zergatik ez dira iristen. Jendeak irakurtzen du norbait ito dela Bidasoa ibaian, Ipar Europako bidean, baina bai ez dio horrelako garrantziarik ematen. Eta orduan interesgarria iruditzen zitzaigun beste nolako zerbait egitea, ez? Fikzio bat eraikitzea eta saiatzea historia berdina kontatzen beste modu batera, eta gian emozioaren bitartez jendearen kontzientziak astintzea edo behintzat hortan saiatu gara. Azkenean zinea egitea ere bada norberak reflexiorako daukan toki bat, eta ikusleari ere reflexio araztea gustatzen zait, baina bai sortzen dela askotan interes propio batengatik, ez? Gai bat asko interesatzen zait, bai Altsasuko auzia edo gaur egun migrazioa, eta horren inguruan reflexionatzeko hori pelikula bat, edo telesai bat egin izan dut, nik neuk gai horren inguruan gehiago jakiteko eta nire posizionamendua zein den aurkitzeko, eta gero publikoak ere pentsa dezala nahi duena, ez? Gu saiatzen gara azaltzen gauzak guretzako nola diren. Egia esan nik daukat interes oso handia iparraldean. Ez dudalako hainbeste ezagutzen, eta hori oso gertu gauden arren ez dauzkagu hainbeste aukera elkar ezagutzeko. Eta pelikula hau izan daiteke pertsonalki nerezako modu bat iparraldean barrena ibiltzeko eta jendearekin konpartitzeko behintzat pelikula eta solasaldi bat eta gai bat, eta nik ezinbestekoa ikusten dut. Nik uste hori nahiko separatuta gaudela muga horregatik, hizkuntzengatik, legeengatik, gauza askorengatik, eta pertsonalki interese handia daukat gauza askok batzen gaitu zelako, ez? Hizkuntza batek, kultura batek, eta ia gutxina muga horiek puskatzen ditugun eta oraindik gertuago gauden.